Ongi etorriak, ideiaren ganbelaren beste atal batetara. Gaurkoan lehenengo denboraldia ixteko gonbidatu oso berezi bat ekarri dugu gurera. Gurekin dugu Ander Gortazar. Ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, aspaldi horixako ganbaran izan gabe ez? Urte batzu bai? Urte batzu bai, asko aldatu da. Bueno, lehenengo galdera beti ike dugu, pixka gonbidatuak bere burua aurkeztea. Guk baino beto ingo zulakoan, kuriosoa izaten delako bagitza bere burue aurkeztea. Aurrera, bai. Ni ongi esan duzun bezala. Ander Gortazar, Donostiarra, Donostiak izena galtzen duen inguru hortan jaioa. Ondoren, Donostiko erdigunean beste hainbat urtez, Bartzelonan ibilia, Varsovian, eta nik uste tokiek iten dutela norberaren izararen parte ere badira. Eta nire kasuan gehiago lurraldea, hirigintza eta gai horietan murgilduan nagoelako, arkitektoa nahi zenean. Eta laguna ere esango, beraz, holaxe barabilduko dut. Nahiko ondo asmatuzu zean. Bueno, zergatik zauden hemen, bai. esplikazioak balio dut, beste dut zain beste. Etxeko lanak indan entorra. Ondo. Bueno, aurreneko zea izaten da pixkat, nahi gustatzen zait normalean gonbidatuek aldan informazio gutxien edukitzea, ja demoraldi oso bat gerrauta gero, horiz gero eta zailagoa. Baina, bai gustatzen zait jakitea, pixkat ze espero dezuen elkarrezketa hontatik, edo, zerrekin etorri zean pixkat atento, edo... Aitortuko izuten, ez dut gehiagin prestatu, imaginatzet askotan hitz egitugun gai hauen inguruan hitz egingo dugula, igual harrapatuko nauzuela batean, baina, halaxe, irekia, torre naiz. Irekia, horreke baleo. Aipatu duzu, mugikortasunean nahiko aditua ez esateagatik. Pixkat igual orokortasunetik hasita ez, pixka bat, nola ulertzen duzu mugikortasuna, pixkat hitz zeatan, gero igual zehaztuko dugu gehiago, baina igual sartzeko pixka gaian. Igual, arkitekturatik nola iritsi nintzen mugikortasunera, zen egia da mugikortasun askotan ingeniaritzarekin eta lotzen den zerbait da, eta momentu batean konturatu nintzen arkitekturatik hirigintza interesatzen zaidan bereziki, hirigintzatik lurralde antolaketara, eta momentu batean konturatu nintzen hirigintza edo lurralde antolaketa ezin dela azaldu mugikortasuna azaldu gabe, eta hirigintzak mugikortasuna baldintzatzen duen modu berean, baldintzatzen duela mugikortasunak hirigintza. Eta beraz batari buruz hitz egiten hasten garenean, bestea ere badator ezinbestean, ez? Eta nik uste hortik etorri dela nire interesa, eta batez ere konturatzea mugikortasunean eta lurraldeari buruz, segun eta nola pentsatzen dugun, horrek gizartean eta gizarte desoreketan ere, eta baduela sekulako eragina. Eta hortik bere garrantziaz. Hortik, bizkat, Gipuzkoak badauka berezitasun bat, neurri hortan, ez? Nolabait, inguruko herrialdeek nolabait badaukate igual hirigune, sendoago bat, edo ezakit nola esan, ez? Eta Gipuzkoa bizkat sakabanatua dago, ez? Horrek ere eragiten dio, ez? Baldintza batzuk sortzen ditu, ez? Berezitasun batzuk. Bai, eta esango nuke historikoki hori ona izan dela, ez? Eta Gipuzkoako lurralde aztertzen dugunean, Gipuzkoa azien moduan, besteak beste, mugikortasunak ere alaztea albideratu diolako. Trenak genituen ia baiara guztietan, tren geltokien inguruan herri historikoak ere handitzeko aukera izan zuten, industria inguruan zuten, lanerako tokiak zituzten, eta horri esker ere sortu ziren Donostiaz gain, nukleo txiki ertain asko eskualde eskalan, ez? Eta nik uste hori ona dela, lurralde orekaz eta ari geranean hori ona da. Kontua da, gaur egun, ez gara hainbeste mugitzen soilik eskualde baten barruan, baizik eta gure mugikortasun patroiak edo oso dibertsoak direla, ez? Eta beraz, komplikatua da. Eta Gipuzko alde hortatik komplikatua da. Aipatu duzu ez, udaletan eta mugikortasun planak eta desente lanketa horretan
dexente aritu zeate, ez? Baina pixkat zaila izango da zentzu hortan, ez? Nolabait orokortasun hori ikusita, gero hori herri mailara nola jetxi, gauza batzuk behar daude eskumen horietan, bueno, pixkat eskumenena, azkenan, zuk hartezu dozein, Sakipuzako dozein herri, eta eskumena dituzu alde batetik Renfe, Espainiak kudeatua, Eusko Trenbaldin Badaukazu Eusko Jaurlaritzak kudeatzen dizu, Gipuzkoako aldundiak indirektoki, berez lizitazio bidez egiten da enpresa pribatuei, hor baduzu beste aktore bat esan dezagun, eta herrietan, herri askotan, beraien herribusak edo Donostiaren kasuan Donostibus, udalaren eskumena da, ez? Horren, bakoitzak ere bere terrenotxoa ongi segurtatu nahi du, esan dezagun, eta oso zaila da bestekin koordinazio hori eta, berez teorikoki bai, baina gero praktikan askotan inork ez du bere txokoa galdu nahi, ez du bere indarri galdu nahi. Eta bueno, hori ere aldatu behar da, badakite aldatu behar dela, baina inertziak ere ez dira bat ere aldatzen zailak. Eta aipatu diazun, nola aterrizatu hori herrietan, ikusten dugun beste arazoa da, gure mugikortasun patroiak ere izugarri aldatu birela, eta momentu batetik aurrera kotxea kosta egiten zaitola esatea, baina ulertzet ezinbestekoa dela kasu batzuetan, segun eta ze ohitura dituzu, nun egiten duzun lan, eta bar, ez? Baina aldi berean, denok kotxera bilita ez dago topirik denontzat. Eta beraz horri bili behar gera, oreka hori nola gatazka hori nola kudeatu, zen azkenan negoziazio, nik maiz aipatzen dut, egia mugikortasunari buruzari geranean, askotan aipatzen da isuriak eta zera kutsadura eta bar, baina berez, nire ustez espazioaren negoziazioaren inguruko eztabaida bat da. Eta zeinek duen indar gehiago espazioa erabiltzeko, espazioan azkarrago juteko, erosoago juteko, eta gaur egun kotxea da negoziazio hortan garaia ateratzen dena. Eta nik uste hori aldatu beharra dagoela. Baita ere ondorio bat dela, ez? Aipatzezuna, lurraldea nola antolatu dezun, ez? Askotan, aipatu izan dizu, nolai lantegiak kokatzen ditugu hirikanpoan, gero jurin behar da, edo merkataritza zentro handiak, horrelakoak, ez? Nolai zenbat baldintzatzen duten mugikortasun hori, ez? Eta ez bakarrik bailara horretan, baizik eta, inkluso, mundiago baten. Hor ere, kotxea nolabait demokratizatu zenetik, batean konturatu ginen, gure eguneroko mugikortasunean askoz ere urrutiago iritsi gintezkela denbora berean, ez? Baina momentu hortan ondorio ez igual ez ginen hain konstiente, eta ohitu gera, adibide bezala, garai batean, igual gure gurasoen belaunaldian, irakaskuntzan, ez? Zure lehenengo urteetan, ezaginungo institutuan tokatu zaizu, eta garai hartan ohikoena zen, lehenengo urte horietan, Donostiara bazera Bergaran tokatu zaizu lan egitea, igual astean zehar Bergan bezi zinen. Gaur egun ez da hori gertatzen. Gaur egun, eta batez lehenengo urte hauetan, eta gure inguruan jende askori pasa zaio, Donostiarra izan eta Lekeition lan egin astean lautan, bitartean Ondarutar bateko Oionen, eta mugimendu horiek kotxeak albideratzen dizu, nahiko modu estresantean ere esango dut, igual egunero junda etorri hori egiten, ez? Adibidez orain Donostiako ospitalean, lan batean ibili gera, mugikortasuna aztertzen eta bertako langileen iritziak ere entzuten, eta tartean batek esaten zigun, bera Algortan bizi zen, eta eskatzen zuen autobus duina behar zuela, garaile publiko duina behar zuela Donostiako ospitalea iritsi ahal izateko, ez? Eta pentsatzen zu, bermatu behar zaio Algortan bizi eta Donostiako ospitalean lan egin nahi duen horbaiti distantzia hori jasangarria posible da. Edo muga hori nun uzten dezu, ez? Zen momentu batetik aurrera dispertsio hori guztia ezin dezu garraio publikoarekin denontzako etxetik lanera azkar maiztasun onarekin ezin da. Eta horren hor berpentsatu behar da eta negoziatu behar da, ez? Adostu behar da. Bai, zan daiteke adibide bat horrena ere, igual maila lokalagoan, ez? Peatonalizazioekin eta sortzen diran betiko gatazkak, hasieran jende guztia kontra dago, ez? Nola esateko, orokortasunetik, Baina gero,
kontatzen gena horrek ze suposatzen duen, da horrek ze bizi ematen duen, orduan ja pixkat aldatzen da, ez, orekatzen da, ez, igual, ez da bai da horren adibide simple bat ez daiteke hori. Jende guztia kontran dago ez? Bueno, bai. Egia da aktore batzuk orokorrean, bueno, eta indarra dutenak eta lobby bezala funtzionatzen dutenak, hasiera batean kontra daude, merkateriak orokorrean beti da beldurra dute, zen uste dute jendea etzaiela hor bilduko, eta normala merkatariak izaten dira gero oinezko zerakoan iritziz aldatzen duten lehenengoak. Baina egia dara eta merkatarien ikuspegitik askotan gertatzen da kotxea behar dugu, jendea kotxea zotor konpra egitera eta nahi dugu hemen inguruan parean aparkatu ezaten. Eta gero konturatu zera, parean, bai, badaudela aparkatzeko tokiak, baina kotxe horiek egun osa pasatzen dutela aparkatua, orduan praktikan ez dago tokia horrentzat, ez? Orduan horren negoziazio bat da, ba, igual aparkaleku batzuk egon bat dira, toki zehatz batzuetan, garbi ikuste beharrezkoak direla, baina igual oso ezaugarri zehatz batzuekin, ordu batzuetan, edo asko jota ordu dirako, edo abian patuta. Baina askotan gertatzen dena da, salbuespena jartzen direla araua balira bezala, eta helburua da ezer ez aldatzea. Eta nik uste hori ez ditela egin. Bueno, beste kontzeptu bat ere, pixkat, entzun da, gai handik zehatu gabe, pixkat mugimenduak ere hasi dira, hirietan, eta 15 minutuko hiriak, pixkat, kontzeptu zabalago batzutan, pixkat zuk aipatzen zerun horretatik, ez? Pixkat, nahiko nuke hori pixkat azaltzea, edo lotura hori. Interesgarria kontzeptu hori kontua jakin barra da nondi datorren. Eta 15 minutuko hiria Parisen asmatu zuten, horre badago kontatuko eta. Denboa dako kontatu. Horretik. 15 minutuko hiria ofizialki hitz horiekin Parisen Carlos Moreno zientzialaria edo Ana Hidalgo alkatearen aholkularia zenak erditu zuen, esan dezagun, gertuko hiriaren kontzeptu hori, ez? Eta helburua edo ideia da, etxetik 15 minutuko erradioan, 15 minutu oinez edo bizikletaz, behar ditugun, behar nagusi guztiak asetu ahal izatea. Hau da, lana, aisia, zaintza, erosketak, kultura, ez dakit. Eta Paris batean horrek ongi funtzionatu dezake, baina gero beste toki batzuetara zoazenean, realitatea ez da, Parisen milioi bat eta piko biztanle bizi dira Paris horretan, ez? Eta gero hortaz gain, gertuko hiriaren teorizazio hori lehenagoti dator eta hirigintza feministak aspalditik aipatzen duen ideia da, ez? Orduan, gizon batek jarri zion izen burua, baina historia luzeagoa dauka. Aldiz, honea etortzen ganean, 15 minutuko hirian eta guk egin ditugun ikerketetatik eta egin ditugun lanetatik garbi ikusten dugu orokorrean nahi ezkero baditugula hori guzia ia badugula igual herri txikietan izan ezik herri ertainetan badagoela salbuespen batekin eta salbuespen hori da lana. Lehen garai batean lana eta bizitzen zure non bizi erabakitun zenuenan lanaren gertutasuna bazuen nahikoa garrantzi. Gaur egun erabat disoziatu da eta lan egiten dugu, gure karrera aspirazioen arabera, ezaugarri faktore askoren arabera, ez? Orduan ez dagoen gertu. Eta hori da 15 minutu zorteduna izan martzera, 15 minutu oinez, 15 minutu bizikletaz, zure lana izan dezazun, ez? Donostia baten agian bai, herri batzuetan baita ere, baina orokorrean jendea izugarri mugitu behar da lanea joteko. Zagiten atzun dizu. Bai, noski. Bueno, igual, adibide moduraz, gaur hemen gehatu genean, ez? Horrexan gehatu genean, autobusen entorri zea, horrexan Donostitik. Bai, galetu behar nizunea lehenengoa izan nahi zuen, eta ematen du bai. Ni dakitela baintza bai. Ezintzun bestela izan. Baina, Tolosaldeko garraio publikoa eta ere pixkat aztertu duzu, eta gaurko esperientziakin, pixkat ze sensazioekin gehatu zean, eta bai nahiko nuke pixkat gerturapen bat ikia. Nik, gizu ez daukat kotxerik, eta Gipuzkoako herri desentetan ibili gara lanean azken aldean, eta bileretara jotea pixat lan
ikerketa txiki bat egita bezala, ez? Nola iritsi, ez? Eta nik buruan beti eukitzeten ideia eta nik uste Gipuzkoa batean beharrezkoa den saltoa, intermodalitatearen saltoa da, ulertzea gu ezin gara joan edozein puntutik edozein puntura beti garraio publiko zuzenean maiztasun onarekin fluxok ez dutelako ematen, hori beste hiri handietan agian gertatu daiteke, baina gurean ez. Eta orduan, salto hori nola eman hori da nik uste garrantzitsuena, ez? Nik gaur tren hartuet, trenez Tolosara iritsi naiz, kalkulatu nuen zema demora noiz etorren horrexako busa eta noiz iristen zen trena maiztasuna okertu dutenetik gutxinez fidagarria da. Eta hori esan beharra dago. Eta 25 minutu nituen, 20 minutu nituen, Gosaria Tolosan indet, autobusa... Intermodalitate komodoa tokatu zaizu orduan, ez? Bueno, komodoa, gero oinez ibili bartzan, Baina egia da, tren geltokitik jetxi, eta hor txagokazu tren geltoki inguruan komertzioak daude, gosaldu ezakezu, oinez nahiko modu erosoan iritsi zaitezke autobus geltokira, informazioa falta da, ez dago bat ere beharrezkoa da autobus geltokiek ere informazioa garbia izan dezaten, eta autobusez ona iritsi naiz, eta bueno, ondo. Egia da, egunero egiteko denbora asko dela konparazioz. Baina jende asko ere ez ditu gauza hauek egunero egiten, eta hala ere kotxez egiten ditu, ez. Orduan hor, badago txip aldaketa bat. Eta beste herri askotan ere bilerak egin izan ditugunean, gehienetan hori egin izan dut. Edo tren bat hartu eta ondoren autobus bat. Eta kasu batzuetan, sorpresa honak eraman ditut, tren geltokitik atera eta berehala autobusak zain. Ni zentzu hortan, eta igual Tolosako adibidera bueltatuz, adibide bezala, baina zu trenetik ateratzen zea, trenetik atera eta autobus geltoki bat dago, baina gero autobus geltoki horrek ez dizu balio segun nora juteko. Horrek ez dauka zentzu handirik, ez hor autobus geltokia egonda, igual ez dute denak hortik pasa behar, edo igual ez dakite, baina esan aipatu ez hori, ez, intermodalitate hori askotan igual ez zaiola enbeste garrantzi ematen, ez? Eta igual da seinalizatzea zuk esan dezuna, baina pixka eta askotan, nola pentsatu dugu hau, hor egonda, nola ez da hori naturalago egiten edo ez dakit, ez? Batzutan, eskumen kontua da, Renferen kasuan, ez? Renferen kasuan, deia asko egin behar dira erabakia duen horbaiten gana iristeko, eta beste kasu batzuetan gertatzen dena da, eskumen ezberdina dituztenek, nolabait merkatu nitxo berari erantzuten diotela, ez? Orduan badaude bidai posible batzuk, jatorri eta helmuga posible batzuk, eta batan ikusten duzu, adibidez, Euskotren eta Lurraldebus biek nahi dituztela fluxu horiek bereganatu, ez? Eta orduan kooperatu beharrean nolabait lehiatzen ari dira. Ez beti, eta kasu batzuetan, eta badakit ere kasu batzuetan koordinatu nahiko luketela, nahiko lituzketela zerbitzua, baina ez da beti gertatzen. Nik hau Suitzan ikasi nuen, ara joan ginean ere kotxerik gabe, eta nola, pasada bat, tren hartezu eta trena da marabila bat, iritsi herri batea, eta gero behiratu nun zema jende bizi zen herri hortan, eta txikia zen, baiara bateko herri bat zen, Tolosa baino, eskualdeko hiriburua, baina Tolosa baino desente txikiagoa, igual alegi baten tamainakoa, eta iritsi, eta hor zeuden, baiarako herri guztietara iristen ziren autobusak, koordinatua zeuden, hiri nagusitik zetorren trenaren etorrerarekin, orduan zuen gestezea, zuzenean ondoan daukazu, ez zenun ez da, ez zeuden tornoak, toki askotan tornoa bihurtzen dira, kontrol elementu bezala, eta bidaiararen ikuspegitik, igual estres bat izan daiteke, zaizu, erosi ez du, eta bestela igual pika-pika etorriko da, takitxo ez. Eta zuzenan hartu, salto, autobusa hartu, eta autobusa 3 minututan, polikien di joan pertsonari zain, eta gero bazoaz zure herriraz. Baina horrek eskatzen du koordinazio bat, eta horrek eskatzen du ere eskumen ezberdina dutenen arteko koordinazio eta... Elkarlan bat, ez? Elkarlan bat, eta hori sartzen dira, beste elkarlana, fidatu imartzea, bat bestatik, bat eta bestan artean fidagarritasun hori egon barrauka, ez da beti gertatzen. Maiz gertatzen da ere, alderdi politikoak ezberdinak direnean, interesak ere ezberdinak dira, baina batzuetan ere, alderdi politiko berdinak izan da ere, departamentuen logikak ere,
beste ondorio batzuk dituzte. Bueno, askotan, herrigunea eta landagunea, bueno, eizgia aipatzen, ez? Errealitate ezberdinak dauzkate, baino nolabait, nola bateratu ditzazkegu behar horiek, nola, pixkat Tolosaldean badako aulako pixkat egoera hori, ez? Eta, karo, segun ze linea tanto zauden autobusean, oso zerbitzu hona daukazu, eta segun ze lineatik kanpo gehatzen mazea, gabezia hundik, ez? Eta, pixkat horrek ere, zailtasunak edo hor pixkat berrasmatzeko edo hor zea bat, ez? Igual. Zaila da, Lehenik eta behin, nik uste eta aipatu izan dugula noiz baitere, nik landa eremua kontzeptua Gipuzkoa batean 2025ean, zalantzan jarriko nukek. Horeixa landa eremua da, baitu landa eremuarekin lotura duten hainbat gauza, baina gizarte bezala, herri bezala, urbanoa da, erabat, suburbanoa da. Eta ez da txarra, neto horrela da. Ikustezu ze dinamika jendean nola mugitzen den, hiri baten barruko, lurralde urbano baten barruko mugimenduak dira, eta horregatik dira ere zaiak zantolatzeko, ez? Horeixa baten kasuan adibidez, lehen aipatzen ari ginen, lizartza bat gertu ukitzea, ematen dio, bide nagusi edo garrantzitsu batetik gertu xamar dago, eta horrek ahalbideratzen du, linea batek funtzionatu alizatea, eta Horeixara iritsi alizatea funtzionatzen duen linea batek. Aldiz beste herri batzuk, agian, biztanle kopuru zertxo baita handiagoak izan da ere, kokatuta dauden tokiaren gati, autobus linea funtzional batek ez du fluxu nahikorik, ez? Beste ideia batzuk jarri beharko dira bai gainean, taxi zerbitzua badute herri hauek, eta uste hortik etorriko dela. Ez autobusak batzuetan ez du funtzionatzen, ez da beti erantzun egokiena. Gero, egia da badala, nolabait, mugikortasuna ere badala, ez dakit nola esan, sozialki asko eragiten duen gai bat, ez, bereziki aipatu duzu, ez, landagunera, herri txikietara, ez dut kontzeptu heliko da, askotan lanera etortzea bera, adibidez, ez, zaintzarako, edo beste zein zeatarako, baina igual badalako zaintzarekin asko lotzen dugun arazoetako bat, zailtasunak, igual perfil oso zea bat, egia horrere badagola, ez, perfil hori lotzea mugikortasun edo garraio publikoarekin, ez dela hori bakarrik noski, baina horrek ere mugatzen dula nola bai, ez, zaildu egiten dula pixka bat olako zerbitzu batzuk eman alizatea, o jendea lanera etortzea. Gai hori temoi bat da, eta idat Tolosaldeko garraio publikoa ikertu genuenean atera zela. Gaur adibidez, autobusean etorren nahi zenean, 4 pertsona gauden autobusean, ni nintzen gizon bakarra, beste hiruak emakumeak, horietarik bat bertakoa adinez nagusi xamarra, eta beste biak etorkinak, imaginatzen lanera zijoazela, edo zerbitzuetara, tabernanen batera, edo zaintzara, ia ziur. Eta herrietan gertatzen ari den zerbait, horrekin lotuta, herriek, biztanlearen perfila ere adinez normalean zaharragoa izan ohi da, askok zaintza behar dute, zaintza hori gaur-gaurkoz ia egunean kanpotarrek ematen dute, eta kanpotar horiek ere bizi dira toki zehatz batzuetan eta auzo zehatz batzuetan, ez? Eta garraio publikorik ez badute, ez dira joango ezin dutelako. Baina aldi berean, bertakoen behar bat irantzuten dio, ez? Horren bertakoek ere presioa egiten dute, behar dute, igual ez beraientzako, baina bai indirektoki ez. Eta horrek ere garbi uzten du, nola askotan garraio publikoa ulertzen dugun neurri paliatibo baten moduan, eta ez horren beste neurri estruktural baten azken aukera bat. Moduan, azken aukera bat, bai, ez da niretzat, baina behar du, zaintzara datorren emakume horrek behar duelako, eta emakume hau ez baldin badator, nik ez daukat zaintzailerik gau ez. Ordan, gai oso... Horretik jarri eta dide hori bere... Esan nahi berezia aukerako. Esan nahi oso, bai, gai asko ikutzen dituelako. Eta nik zabret esan behar nuen horrekin lotuta. Bai, eta horti dator ere garraio publikoaren erabiltzaile baituaren kontzeptu hori, ez?
maiz erabiltzen, literaturan eta maiz erabiltzen dela, oda garraio publikoa hartzen duen jende hori, berez beste erremedioik ez daukalako, ez? Eta horrek mugikortasunari buruz ari geranean, buru bat hezkuntzari buruz ari geranean bezala, ez? Sortu aldaitezkela pixat getoak sortzeko arrisku hori dagoela, alde batetik garraio publikoa, hezkuntza publikoa, toki batzuetan getifikatzen ari dena eta bar, eta gero beste alde batetik hezkuntza kontzertatua dena, eta nik askotan aipatzen dut mugikortasun kontzertatuaren kontzeptua, ez? Esaten dugunean mugikortasun pribatua, bueno, pribatua bai, baina diruz, uste ez gerala konstiente zenbat laguntzen, zenbat diru publiko dagoen ere, mugikortasun pribatu horrek ongi funtzionatze, mugikortasun pribatu horrek ongi funtsiona dezan, diru publiko asko dago atzean. Eta nik uste hortaz ez gerala konstiente askotan. Nik adibide bat jarriko izut, da horrexara bueltatu zen baino. Momentu honetan inkesta bat ingo baino horrexan, ez? Eta aldundiari zer eskatuko genioken, kasu honetan, mugikortasunarekin oso dauta holako. Ziur nago, uneko 90 gora, aipatuko luke lehenengo gauza izango litzake, karretera oso gaizki dago. Osea, horrexako arazorik handiena hori izango balitz bezala, ez? Zuk aipatu ez, askotan nahi gabe, eta bueno, azkenean, ze baliabide publiko behar dian, horrexara, bide bakarra dago, 4 kilometro terdiko bide bat dago, horrexara etortzeko bakarrik, bueno, Gipuzkoa horrelako bide asko dauzka, ez? Eta bueno, guretzako oso importantea, eta egia da, oso egoera kaskarrean dagoela, eta bueno, esan dute konponduko dutela, eta ja, jende bizkala zaitu da, baina egia da, kuriosoa dela hori, ez? Askotan ez gehala kontziente, ez? Beste, instituzio publikoek zenbat diru gastatzen duten horretan, ez? Eta bakoitzak bere noski garraio publikoarentzako ere, baina bakoitzak bideratzen duela bere garraio pribatuaren ikuspuntutik, ez? Eta hor, zuk esan ez duena, ez? Lurralde antolaketa, esan pixkan da lotura guzti hori, ez? Eta ja, errepide batek ez duela segi funtzionatzen bertagoen kotxentzat, baizik eta garraio publiko, kasu honetan garraio publikoak ere, bertara salgaiak ekartzeko ere beharrezkoa da, eta egia da ez dago oso egoera honean. Baina jendea oso azkar dijoa. Eta batzutan ere hori gertatzen da, kurbak emateko, bueno, haizu, jumun zaitez poliki igo, eta mango ez igual. Hor, pixan, espazioaren negoziazioaren kontu ere sartzen da, ez? Guk gara autobusean espazioa negoziatu dugu ardi batzuekin. Justo, momentu batean ezagite Lizartzatik hasi eta berehala gora, ardi bat uzte, gelditu gara, momentitxo bat, jazta, 2 segundo. Eta iruditzen zait batzutan kotxe hartzen dugunean, transformatu egiten gehala, eta negoziazio hori, badakigun kotxeak emate izula lako botere implizitu bat, negoziazioaren nahi aztu egiten dugu. Eta nahi gabe horrela pentsatzen dugu, ez? Nik hau askotan ipatzen dut espaloiekin lotuta. Askotan jendeak espaloiak eskatzen ditu, baina espaloia zabalak, eroso egon gaitezen, eta nire ustez, momentu batzuetan espaloia kotxeari zentralitatea emateko sortu dugun invento bat, ez? Eta hiri handietan, toki batzuetan oso ongi funtzionatzen du, baina beste toki batzuetan espaloi bat ez da berrezkoa. Lizartza batean espaloi bat ez da berrezkoa. Barruan, herri barruan. Inberdana negoziatu espazioa eta zu oinez baldin mazoa zure aurraren kotxetxoarekin eta kotxea atzetik dator, pixoa mugituko zera, kotxea polik etorriko da, kotxeak ulertu bezala espazio horretan zuetzerala erregea, baizik eta beste bat. Eta hori, espazioaren negoziazioa, uste hor, hor da, goritzak elotuta, 30ko zeak, bizikletak, denak batea juteko olako, eskatortik jomoleak. Herri batean, alako zerbait proposatu genuen, errepide batean, eta aipatzen zeuden, semaforo, hau, nik uste eta hau ona dela, adibide ona dela, ez? Semaforo bat jarri, eta semaforan nola, jendea pasa dezala tokizeatz batetik errepidea, eta kotxea geratu baitezen, eta jendeari, kotxe gidari betzailegi gustatzen, baina ulertzen dute kontzeptu bezala semaforoa, ez? Eta guk kalkula egin genuen, semaforoa jarri ordez, 100 metro hauetan abiadura 120 jesten baldin badegu, zema denbora behar dezu hau zeharkatzeko. Eta denbora galera, 40 kilometro orduko batekin konparatuta, segundu oso gutxi ziren. Eta
horrek emate izu, alde batetik, oinezkoaren ikuspegitik, halako erosotasun bat, lasaiago da, edo zentogitatik pasa dezakezu, eta beste gabe kotxeztua zenean, bueno, poliki jumartzea, eta ikusi barrezu zein datorren, eta, bueno, baina, bost segundu ziren, oso segundu gutxi ziren, ez? Eta hori askotan gertatzen zaigu, kuadrian eritza egiten dugunean, ez? 5 minutu galdu ditut, 10 minutu ataskatuak, eta ize rotondatan, rotonda handitu behar da, eta, nik 5 minutu galtzen ditut, egunero autobusari zain. Autobus bat 10 minutero baldin badator, bataz beste, 5 minutu itxoite zu, ez? Horian ere nik erabiltzen dudan garaio bidearen ondorio normal bat, egit itxomarre dela apur bat. Deno kotxez baldin bagoaz baitera, ondorio normal bat izan beharko luke, aparkatzeko denbora pixa behar duzu. Edo atasko bat baldin badago, ataskoan zaude. Ataskoa zera zu. Neurri askotan kotxea ere hartzen dugu, ze kotxe irizen naiz 10 minututan. Irizen 10 minututan, arrankatzezunetik... Gauza asko dira, zure etxe azpian hartu eta arrankatzen baldin baduzu, eta zure lantokian atean utzi eta tokia baldin badukazu, 10 minutu dira. Baina hori horrela egin alizateko, beste guztiok, beste gauza batzu ere egin behar izan diogu uko, ez? Hor da berriz ere negoziazio kontzeptu hori uste eta asko aipatu dela. Bai, nik horri lotuta, batzen ez dut esango zeinek esan ziren, baina mugikortasun zinegotzi bat, eta bola botazten esaldi borobil bat, saldu hori, guaitiko gogan daukat. Da zan, horiz, ataskatzen ez den karretera bat ez dagoela ondo dimensionatuta. Alegia, sekula ataskatzen ez den karretera bat sobredimensionatuta dagoela. Ez da, igual, zuk aipatzezun kontzeptu horretatik, ez? Dena ondo aldimei joa eta dena perfektu aldimeko nik 10 minutu barritut, baina etxean 5 minutura aparkatu behar bat, eta lantokian 5 minutura aparkatu behar bat, eta erdian atasko aldin badukat, igual 40 minutu pasatzen dituzu. Eta igual hori da... Eta ez da txarra, hola da? Ez, igual, hola da, ez? Baina esaldi boro bileriko. Bilera batean, nion erantzun ezak izabatek, igual enuen konfiantzarik. Berandu etorri zen. Eta ni 10 minutu lehenago iritsi nintzen autobusez, banekielako bazpare, ezakize, eta 10 minutu berandu. Eta ez zegoen aparkatzeko tokirik, eta ez, barkatu. Ez du kontuan hartu aparkatzeko behar dezun denbora eta horregatik berandu iritsi za eta goemen zuri zai. Eta igual nik hartu beharko ordu erdi beranduago autobusa bilera luzatengo delako. Orduan, jende asko ez dela kontziente kotxe hartzen duenean horrek behar duen azpiegitura, ez? Beti aipatzen da bi kontzeptu daude oso interesgarriak, lehenengoa eskari induzituarena, oda, zuk errepide bat diseinatzen baldin baduzu, fluxu batean pentsatuz, eta gero askoa daudelako eta erabakitzen baldin baduzu, eskariarengatik igoko dugu beste errailua jarriko diogu, ondorioa da trafikoa igo egingo dela, ematen diozun espazioa hartuko duen espazioa. Eta beraz trafikoa hobetzea errai bat gehiago jeituta, uste, Lewis Mumford hiri esaten zuela, hori zela obesitateren kontra daitea, gerrikoa askatzea bezala. Eta horren kontrako efektuak badu izena, trafikoaren lurruntzea ditzen zaio, eta badago literatura akademiko horren inguruan, esaten duen, tokizaz batzuetan, kotxeare espazioa gentzen badiozu, gero berrantolatu egiten dela eta pertsonek ere aldatzen dutela beraien ohiturak aldatu egiten dituztela, ez? Igual, goizago aterako za etxetik, beste bideo bat hartuko duzu, beste modu batera mugituko zera, garraio publikoan edo kasu batzuetan, bidai hori ez duzu egingo eta egingo duzu beste bat. Eta egia da hori gutxi aipatzen dela. Mugikortasuna aldatzen baldin badugu, lurralde antolaketa ere aldatu egiten da, eta gaur egun desiragarriak diren toki batzuk, agian mugikortasuna ezberdin planteatuta, agian dira desiragarriak. Eta hori sartzen gara beste moloi batean, ez? Jendeak esango ditu, nik inbertsio bat egin nuen, hemen bizitzea erabaki nuen honengatik, eta orain bat batean ez ditut erosotasun hauek. Orduan, meloi hori ere potentea da. Potentea. Hora, epatu dugu, beti saiatzea azaltzen, ez? Pixkat horrexaren tartetxo bat irekitzen elkarrizketa hoetan, ez? Jakin bakizu, hemen egon da daudelako, pixkat. Horrexako ganbara da pixkat nolait, horrexako
erabakigune nagusia, nola esateko. Eta, bueno, Orexako proiektuaren muina, nola esateko. Eta, bai gustatzen zaigu, gure gonbidatuek, bizkat, Orexari buruz, eta Orexaren proiektuari buruz daukaten ikuspegia, kanpotik, beti aberasgarria dela guretzako. Kanpotik ere, ez duk izango. Pixka. Pixa, nahikoa. Esan barra dago, Orexak duen tamainorako, duen bizia eta dituen zerbitzuak, eta oso herri bizia dela, ez? Eta nik ere propaganda daite izuet. Eta galderaztu itzait. Ez da, bizkat, Orexako proiektuaren ikuspegia, edo, bizkat. Ikuspegia, nik uste oso herri txikitan bizitza mantentzea, eta hor Gipuzkoak badu oraindik beste lurralde batzuetan, igual ez hormeste Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo hiri handiak ez diren eremuetan biztanleria galtzen ari da, eta nik uste Gipuzkoak hor baduela aukera hori gerta ez dadin. Eta hortan nik uste Orexa referentea dela, ez? Bai, aipatu dugun ostatuan, ostatuko dendan bertan, bizia eukializatea, referentzia den gune bat herrian eukializatea oso garrantzitsua da, eta gero hortaz gain, energian inguruan egite dituzuen herri autoefizientea edo hitza pasintzait. Burujabea. Hori da, burujabea, bai, barkatu. Herri burujabearen kontzeptu hori esan da oso interesgarria da. Baina bizan nire ikuspegitik agian herri biziaren eta horrekin lotuta, nik uste ostatuaren garrantzia oso garrantzitsua dela. Historikoki komunitatea sortu duten erakundeak eta izan dira, agian garai batean eliza bera izan zitekeen, ez? Eta gaur egun agian hori falta da, ez? Eta toki batzuetan horrek funtzionatu du, beste toki batzuetan beste arrazoi batzuengatik ez du funtzionatu. Eta hori esan ikusten, baiet duela bai astean zehar, asteburutan, bertako jendentzako, kanpokoentzako, eta horrek beste gai askori eragiten die, ez? Ostatuko, lan baldintzak, iritsi ahal izatea, mugikortasuna, dena dago lotuta. Eta nik uste Orexak jakin duela hori lotzen, ez? Gai guzti horiek lotzen. Aipatuzu mugikortasuna, Orexako mugikortasunak ere dauka handicap handi bat, baina evidentemente ez da Orexakoa bakarrik, ez? Baina bai, nik uste gure ere eztabaida hori sortzen diguna, ez? Askotan zer dagoen gure esku eta zer ez, ez? Lehen aipatu duguna, ez? Askotan nun lan egiten dugun, nola dagoen pentsatu da horregungo gizartea eta horrek suposatzen duna, bisitariak nolait erakartzeko ere, zer eztasun dauzkagun. Bai, igual, pixkat orokorren aipatu ditugu, baina igual, Orexako kasuan zentratuta, baina bai izan daitekeena, Gipuzkoako, beste herri txiki baten realidade berdinaz, pixkat hor sakontzea baina ikonuke pixkat. Nik oso zaila ikusten dut horrelako herri txiketan adibidez, hirietan aipatzen den kotxerik gabeko zera bat, ez dela konparagarria eta ez da sanoare horrela saltzea, ez delako ikusten posible. Egia da, kotxearen abiera zertxobait gutxitzeko eta ohitura batzuk zertxobait aldatzeko moduak badaudela. Eta hori da ulertzea, kotxea erabiltzakezula, baina igual ez duzula egin behar zure bidai guztiak kotxez atetik atera, da kotxearen erabila razionalago bat egitea. Apur bat, zaborrekin ulertzen, ez da zaborren gaiaren oso ezberdina. Zaborren gaian ulertzen da, beharko genuke, oraindik. Ulertzea zaborra generatzen dugun zerbait dela, baina nola erabili zertxo bai gutxiago eta nola egin razionalago, ez? Eta Orexaren kasuan badaude aukerak, autobusak kasu batzuetan, igual asteburutan denbora gehiago baldin badukazu Tolosara jetxi, igual ez duzu kotxe hartu behar. Lanea joteko agian bai, baina igual beste momentu batzuetan hartu autobusa. Edo kalean utzi beharrean, kotxea zure tresna propio bat da, zure ardura beharko luke, igual utzi etxe barruan, ez? Hore Ponteberrako alkateak esan zuen, norbaitek behia baldin baduzka, etzela udalaren ardura behi horiei tokia egitea, ez? Orduan, kotxearen erabila razionalago bat. Katalunian badago oso
ekimen interesgarria, son mobilitat izena du, herrietan kotxe alokatzeko sistema jarri dituzten. Jende askok agian, ez dakit ez, agian ez horreixa bezain herri txikietan, baina bai herri handiagoetan, agian kotxea oso noizbehinka behar duen jendeak kotxirik eduki ez dezan lortzea. Eta horrek esan nahi du, kotxe gutxiago kalean, eta kotxea alokatu alizatean, nahiko modu errexean, manizara gita, mendira juna ezula, edo nunbaita joan bartzeala eta benetan ez daukazula beste alternatibarik, ez? Bueno, kotxea hartu dezakezu eta gero utzi, eta edarki ez. Eta hortaz gain, nik uste, herri horrexaren kasuan, herriko gune erreferentzialak kotxirik gabekoak izatean, nik uste oso garrantzitsua dela. Eta batzutan, plaza iritsi da plaza dela, gune simbolikoare kotxe zebeteta egotea, bagian kotxe horietatik zenbat dira benetan ezinbestean horreko mardinenak. Batzuk bai, baina beste batzuk baian ez, hemen goian bizi baldin bazera eta plazara baldin bazatoz, igual ez etorri kotxez, eskailerak hartu eta kilo ez. Orduan, bueno, hoxe, ez dakite, nik ulertze toki batzuetan garraio publikoak ez duela beti funtzionatzen, eta bueno, neurri paliatiboetatik harago agian ez dagoela alternatiba handirik. Baina kotxaren sobredependentzia hori ere batzutan fikzioa da. Ohitura gehiago da, askotan, ez? Batzutan ohitura da, bai, ohitura da, beste herri txiki batean ezain txikia, baina lanean eta kontatzen ziguten, ez? Auzo batean bizi eta Porikoldegira aurrak eramateko kotxea, ez? Literalmente 500 metro. Baina batzutan herrietan ere distantzia mentalak ezberdinak dira, baina agian hori aldatu beharra dago, ez? Horran kotxea, kotxeari tokia bilatu behar baldin badiozu, eskola parean, aurra jasotzea zoazelako, polikiroldegian, eraman behar dezulako, ambulategian, honegatik, kotxe bakoitzari 5 plaza bermatu behar baldin badizkiozu inguruan, ez dago tokirik eta are gutxiago gurea bezalako lurralde batean, ez? Ameriketan badute tokia eta ikustezu hiriaren gaineko analize bat egiten duzu eta uneko 80 aparkalekoak dira. Aparkalekoa da asfaltoa, ez? Orduan, bueno, hor dago asko, bidea hemen hasten da, ez? Bueno, hor baipatu duzu, ez? Autopribatua, autopartekatua, osea, benetan autopartekatuen hori, egon izan du dira, ez, esperientzi batzuk gurean, baina egia da, beriz, badatorrela eztabaida hori, ez? Nolabait, zuk aipatu duzu, ez? Ze puntutaraino horrek autopribatu gutxiago edukitzea ekarriko lukeen edo ez, bide bat izan daiteken. Igual, aipatu duzu ere, ohitura horiek aldatu beharra daudela igual lehenago, osea, bada holako eztabaida hori, ez? Momentu honetan, aipatuko eta adibide zela, baina energia komunitateetan badago eztabaida hori, aldundiak laguntzetan ere txertatzen duelako autopartekatuak edukitzea energia komunitateen barruan, badago eztabaida hori, ez? Eta igual, pixkat horren inguruan gehiago zehaztean bai gustatuko litzaidan. Autopartekatuaren munduan uste bi modelo ezberdin egon daitezke, ez? Alde batetik, autopartekatua da beste entitate batek autoa jartzen du eta zuk behar dezunean hartu, eta beste kasu batzuetan herrian bertan, norbaitek Tolosara jetxi barra baldin badauka, beste norbait jetxi dezake berarekin, ez? Edo ordutegi antzekoa duten pertsonek kotxea partekatu dezakete, eta hori aplikazio bidez, herri batzuetan WhatsApp taldeak daude. WhatsApp talde bat, zein dijo hartontan, eta kotxea partekatu, ez? Horri gehitzen baldin badiozu, garraio publiko zerbitzu minimoa badagoela, zure burua, igual buelta edozein arrazoiengatik ezin baldin badet pertsona honekin egin, autobusa badaukat, ez? Igual demora pixa gehiago beharko dut, baina badaukat, igual aprobetxatuko erosketa txiki bat egin, eta kasu hortan erosketa txiki hori derrigor izango da herri barruko merkatari, herri barruko denda batean, eta ez eroski batean, eta horrek ere badu beste bide bat, beste gai horrek badauka beste bifurkazio bat esan dezagun.
Baina horrek ere baditu zailtasun batzuk, ez? Adibidez, askotan aipatzen da seguruen kontua, ez? Zerbait gertatu ezkero, zeinek du erantzunkizuna, garai batan autostopa egiten zen, gaur egun ez dugu imaginatu ere egiten autostopa egitea, baina nik uste herri kohesionatu edo herri bizi baten ezaugarrien barruan bizilagunen arteko konfiantza ere sustatu beharko litzatekeela eta horrek kotxea partekatzeko orduan laguntzen den zerbait da, ez? Eta ez, aipatu dezune adibide horietako bat, ez? Norbait hirugarren batek auto bat jartzen du partekatzeko. Askotan ez dugu kontuan hartzen horrek ze ondorio dauzkan. Alegia, momentu baten, horrek garraio publikoari berari ere kalte egin diezaiokelako. Eta nola, eskualdean batez ere, tolosaldean eta eztabaida hori eduki izan degulako, esateko, idea bezala ez dago gaizki, baina, karo, zu garraio publiko potente bat jartzen badezu, lehen aipatzen genuen adibidean, Oreixa batean, kaso horrekarriko du autobusan jende gutxiago ibiltzea. Eta igual altzok behar hori dauka autobusera jaisteko, ez? Igual herri tipologia nahiko antzekoan. Era bat, ikusete, Oreixa batean oentxe bertan, bagian kontuan hartu eta Oreixa Leizartzatik gertu dagoela eta horri esker garraio publikoak funtzionatu dezakela arrazondirik gabe, bagian Oreixa ez da hori dabiltzeko tokirik egokiena, ez? Aldiz altza batean, bagian aukera bat izan daiteke. Kotxe partekatua duen beste gauza hon bat, geltokia dituela. Hau da, kotxe propioa zurea denean, zure helburua da, ahalik eta gertuen aparkatu, ez duzu garraio publikoan badaukazun geltokiaren sentsazio hori, ez? Nik joan beharra daukat, trena hartzera edo autobus hartzera. Kotxe partekatuarekin, nik joan beharra daukat, kotxe partekatuaren geltokira askotan, ez? Edo kotxe partekatua dagoen tokira. Eta beraz horrek kotxez egiten diren azpi bidai guzti horiek igual ez dituzu egiten, ez? Beraz, hortan aldatzen du pixkat, lagungarria da txip aldatzen laguntzen duelako. Eta beraz, herri tipologiak aldatu bide bat hartu, beste bat hartu, herriaren tipologiak garrantzia dauka. Bueno, aipatu duzu, badirudi galdera irakurtzen ez dinela, ez, ondakinen. Adibidea, horregatik, grazioso haintzait, ondakinen adibidea jarri ezulako, ez, oso barrenatu daukagulako ondakinik onena dela sortzen ez dena, ez, nolabait, eta askotan ez degula mugikordasunarekin ariketa berbera egiten, ez, nolabait. Zaborarekin ere ez dugu egiten, baina. Ez, baina, esan nahi dut, esaldi hori oso barrenatu daukagu, baina mugikortasunean kosta egiten zaigu hori pentsatzea, ez, osea, mugikortasunik onena da behar ez dugun hori, ez, osea, edo esan nahi, inorren beharrik behar ez dago hori. Askotan, asko erabiltzen den eslogana da, ulertuta baduela eslogan puntu bat, zero zabor bezala, badu eslogan puntu bat, baina ulertzen dut kontzeptu bezala lagungarria dela, askotan aipatzen da mugikortasunik. Hor, badago, eztabaida, esango nuke incluso akademiko bat egon izan dela horren inguruan, garai batean asko hitz egiten zen mugikortasun eskubidea, mugitzeko eskubidea garrantzitsu bezala, ez? Eta berez mugitzearen helburua zein da, iristea, zerbitzu batzuetara edo ongizate behar batzuk asetu ahal izatea, ez? Helburua eluke izan behar, nik mugitzeko eskubidea daukat, honea iristeko, baizik eta behar dituan gauza horiek egon daitezen ni nagoen tokitik gertu, ez? Eta horrek, adibidez, lotura du merkataritzarekin. Gure kotxe dependentzia honetan, eredu horren erantzun logikoa merkatalgunea handien eredua da. Hori da, oso zaila da, lehenengo aldatu gabe bigarren aldatzea. Eta beraz, mugikortasuna pixat aldatu ezkero, gertuko merkataritza hori ere indartu daiteke. Eta beraz, ez naiz horren beste mugitu behar, elikaduraren behar hori, erosketen behar hori eukial izateko. Eta horrela beste hainbat gauzekin. Eta hitz egin genezake, adiez lehen eskolei buruz aritu gara, ez? Eskola handiak versus eskola txikiak. Gaur egun horrentxe bertan, horren inguruan eztabaida handia dago, ez? Jaurlaritzak printzipioz eskola handiak erresago kudeatzen dira, gutxiago direlako, baina aldi berean horrek eskatzen du jendea asko mugitzea. Eskolen kasuan erabakitzeko eskubidearen atzean, zure seme-alaben
eskola erabaki, eskola kontzertatuak, horrek mugikortasun arazo pila bat akartza. Arazo, mugikortasun hori kudeatu egin behar da. Eta ez dakit Tolosaldeko egoera ez dut gehiegi ezagutzen, baina Donostia batean zentro kontzertatu handi xamaren inguruan sortzen den mugikortasun kaosa ez da kudeatzen, eta ez da kudeatzen. Goizean 3 autobus kursatzen dira garai berdintsuan. Bat Lizartzara juteko, eskolako autobusa, bestea lineako autobusa, eta bestea Tolosara dijoan hezkuntzako autobusa. Deak oso garai berean, horrexan, pentsa 2 autobus kursatzeko ere ze lan dauzkaten, orduan ja, gutxi horrela urtegi hartuta daukate, batek itxo egiten dio besteari, tal, baina askotan absurdoa, esatezuko. Igual hori autobus bakar batekin segun ordute, bai, hori gertatzen da, Horexa baten, imaginatu. Lehen epatzen eskumenak eta... Hori, aipatuko dut, Osakidetzan, Donostiako ospitalean, horrela autobus badute alde batetik garraio publikoa, bai eskualdekoa, bai Donostiakoa, eta beste alde batetik beraien langileen garraio propioa, ez. Eta gertatzen dena da, nola da garraio diskrezionala edo ditzen zaiona. Eta kontua asko, garraio publikoak badu asko tradiziotik eta inertzietatik, eta behin zerbitzu bat eman da oso zaila da kentzea, ez. Eta han gertatzen dena da, Miramongo zeran, ospitalean, badaudela inguruko auzoetatik, garraio publiko oso ona duten auzoetatik ospitalera iristeko garraio langileen autobus propioak doan, baina aldiz urrutiago bizi diren, edo Donostiako metropolian, edo Gipuzkoan bizi diren langileentzako ez dago alternatibarik, ez? Orduan, batzuek badute alternatiba garraio publikoan, badute gainera doan, nolait, enpresak jartzen dien, eta enpresak kasu honetan denokera, jartzen dien autobusa, eta aldiz urrutiago beste toki batzuetan bizi direnek ez dute ez garraio publiko duina eta ez enpresaren autobusa, ez. Eta hor berriz dator, koordinazioa, beraien artean, momentu batean ulertu ahal izatea, aldatu behar dira, linea hauek agian aldatu behar dira, ez? Eta oso zaila da, nola aldatu inertziaz aspalditik datozen linea batzuk, ez? Igual, hau prestatzen egin nintzela ere, jaztentzea txipa pixka zehatzen, eta justo, oain dela gutxi, Inglaterran egon ginen, lehengusu bat bisitatzen, eta ez, aipatu ezuna, ez, hemen dispersio hori, bai lanerako, bai merkataritzarako, ez, pixkat ze hori, han justo, are, oaindik, esageratu dago, ez, dauzkazu auzo oso handik, densiade desentea daukatenak, eta auzo hortan ez dakazu ezer, ez dago taberna bat, ez dago komertzio bat, ez dago, por supuesto, ez dago lantegi bat, ez dago ezer, eta erabat, gehien bat, batez ere, kotxearekiko oso dependientea, eta ez, pixkat igual, gurea ez, aipatzen dugu zen mugak dauzkagun eta bar, baina hori ez, lurralde antolaketak zer eragin daukan, ez, beste realidade bat ikusten duzunean, zenbat aldatzen den, ez, eta askotan hori dala benetan funtsa, ez, eta gero saiatzen gehala hori, nolabait hori partxeatzen, edo, ez, ikuspegi hori. Hasieran esan dudan, garraio publikoak ez barkatu, mugikortasunak higintza eta lurralde antolaketa baldintzatzen du, eta alderantziz baita ere. Eta, adiez, eredua kotxe pribatuan edo kotxe kontzertatuan duen eredu baten ondorio naturala hori da. Horrek baldintzatzen duelako zelur diren merkeago, zeintzu diren ongi konektatutako tokiak, eta beraz, segregazio eta dispersio dinamikak errezten dituen eredu bat da. Orduan guk gure alde eduki dugu Gipuzkoan adibidez, gure lurralde ultra komplikatu honetan ez daukagula leku gehiegi, eta beraz leku hori negoziatu behar izan dugu, eta lekuak badu balio handia dauka, eta dentsitateak historikoki herrietan nahiko altuak izan dira. Eta beraz ez ezagun hori galdu, ez? Eta herri askotan ikustezunean, eta inungo mendimagaletan etxe bizitzak egin dituzten nahiko dentsitate baxuan, ez dago modurik
kotxez ez bada, garraio publiko duin bat, o minimoki duin bat eskaini ahal izateko. Orduan, eredua mugikortasunak berak ezin ditu konpondu lurralde antolakuntzan edo hirigintzan hartzen diren erabaki batzuk, eta era berean garraioaren edo mugikortasunaren eredua aldatu gabe oso zaila da beste hirigintza edo lurralde antolaketa eredu batera jotea. Beraz, halako zirkulo bat bezala da, eta gure esku dago zirkuloa den birtuosoa edo nola bestea, zirkulo birtuosaren kontrakoa. Bueno, esaldi, naizan bukaera pixkatzea du, niste nahiko ondola hurbiltzen dula elkarrizketa guzti honen zera hori. Igual nire kendu idazue bukaerako ze hori eta jarri zazu. Baina ulertu da. Nik uste bukaera bakoitzak ematen dila bere bukaera eta horrek ere baukala bere puntua. Pero pixkat onaino prestatutakoa, hasieran galdetu izu zer espero zenuen elkarrizketa honetatik, bukatzea goazen hontan, pixkat gustu ontzea, lasai ontzea, ni uste baietz. Bai, txan bezala. Bueno, horrek asko balio. Hoi da igual, esan daiteken onena. Bukatzeko azken ariketatxo bat eskatzei egu gonbidatu guztiei, da, nolabait minutu batean, laburbiltzea, pixkat hemen hitz egin dian gaiak, eta nolabait, jende animatzea, elkarrizketa hau patxaraz, entzutea, orduan hori bai, eskatuko nintzuko kamarari begira, minutu txortan laburpentxo txiki bat egiteko, edo, habilidad libre. Habilidad libre. Ezin da kamera, bide batez? Hortxe dago kamera. Mugikortasunaren gaia, azken aldian oso modan dagoen gaia da, kuadrilletan, familietan asko aipatzen den gaia da, eta nik uste hemen egin dugun saiakera hortik gai hortan argudiak ematea, eta familia kuadrilla bazkari horietan sakontasun gehiagoz hitz egin ahal izatea, ez? Beraz, afaria prestatzen edo trenean edo kotxean baldin mazabete hau entzuten, ikasi eta pentsatu eta alaxe. Ez dakit minutu batea iritsen nahi zen, baina alaxe geldituko da. Bueno, minutura zaetan nahi importante. Onaino gaurko saioa, aprobetxatu nahiko nuke, nolait lehen denboraldi honi bukaera emateko, eskerrak emateko, kamararen beste aldean zaudeten guzti horiei, zuengatik eta zuentzako da guzti hau, eta, askotan galdetu izan diozte, zer da ideien ganbela hori, momentu enten ikustet lehenengo denboraldi bat eginda, pixka bat forma eman diogula proiektu honi, eta, bueltatuko gehala, indar gehiagorekin, protagonista gehiagorekin, eta beti esaten dugun bezala, hurrengoan gehiago eta hobeto. Eskerrik asko.